arnasketan ariketen barruan, beste bat planteatuko dut, batzuk holotropiko esaten jotena, bestik, arnasketa lanketan barruan sartzute beste gabe. Proposamena da, minutu batez arnasa hartu, abetikan, esplikatuko nola den, nekin batein ariketa eta hola ja moldatu akazo. Azkeneko botaldian edo ustutzen zunin, abetikaiga erabat, minutu bat eutxi. Arnasa hartu berriro batik, eta 30 segundu eutxi. Ziklu hori da, bakarra aldiro, eusten den denbora hori luzatu ingo dela. Berriro, beste minutu batin hartu, azkeneko botaldian, minutu terdi eutxi. Berriro hartu, eta 30 segundu eutxi berriro. Bota, beste minutu bat, arnasa hartzen egon, bota azkeneko botaldian, 2 minutu eutxi, albazu, berriro hartu, eta 30 segundu eutxi. Adibide bat ingo. Hasingoa. Hau izango litzake ziklo bat. Arnasa eusten dugunin, minutu bat aio arnasten, bota dugu, eta arnasa apnean edo ustua zaude, eta eusten zunin iten dena perineu estutu, zure genitalak eta ipurriko zuluan tarteko muskulu estutu, pixa moztuko bazanuko bezala edo. Eta lehenengo bigarren hirugarren txakrak estutzen dira goraka, energia goraka bialina egin bezala. Eta perropillo izten dut lepoko zea, eta hemen jartzen nire helburu jartzen du, nire zoriona, osasuna, tabar.
eta horre hotena zentratua. Kontatzen ikuz, hemen segunduk entzutetu, ne relojotikan, eta hola, probatu.